Arratsaldeon ikusentzule lagunok, ongi etorri neguko Harri Herrira. 2023an hasi ginen Harri Herri saioarekin eta laugarren urterako beste urrats bat egitea erabaki dugu. Udaberriko Harri Herrin parte hartuko duten harri jasotzaileak ez ditu inork aukeratuko orain arte bezala. Hemendik aurrera bakoitzak lortu beharko du txartela aldez aurretik, Harri Herri nagusian parte hartzeko. Eta horretarako izango da gaur hasiko dugun lehiaketa Harri Herrirako bidea bestera batera esan da, edo neguko Harri Herri. Izen emate epea zabaldu genuen eta 21 lagunek eman dute izena gizonezkoetan eta 17 emakumezkoetan. Guk 16 harri jasotzaile behar ditugu maila bakoitzeko, eta gaur Bilabonan izango da lehenengo kanporaketa. Harri Herrin ibili ohi duten harri baldarrarekin lehiatuko dira 3 minutuko txanda bakarrean, eta hortik aterako da 16ko zerrenda. 3 jardunaldi izango dira orotara eta laugarren bat gero maila bakoitzeko 8 honenekin neguko Harri Herriko txapelduna erabakiko duena. Tira, ikusi hala, hobeto ulertuko duzue guztio. Idoia Etxeberria, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Gauza bada harria jasotzea eta beste gauza bat, harri jasotzaile izatea. Zer iruditzen zaizu, formato berri hau lortu nahi dugun hause, ezta? Harri baldarrera ekarri nahi ditugu harri jasotzaileak, jakinda gero Harri Herrin erabaki azkenean harri baldarrak erabakitzen duela. Bai, ondo ez, eta pixkate jendei bakit, buru hauste pixkate eman diola, harri baldar hori denak jaso behar izate horrek, harri jasotzaile izatea azkeneko Harri Herrin aipatu gendun, zertzan, eta nik uste zure bizitza harrian inguru muitzean momentun, bazeala harri jasotzaile. Egunerokotasun hortan burun bali malkizu harria, nik seitun antzeman nun, ostra, nahi bizitza aldatu inda. Eta hemen bakit jende asko aldatu zaiola, jende berri askok harri jasotzaile daka bere burua, eta jendeak ez duela ikusten. Orduan, jendeak nola behiratze izun, zure ingurua nola muitzean, pixkate aldia badao eta ondila. Ea zenbat eta harri jasotzaile gehiago ikuste ditugun, eta beak gehiago sentitzean, harri baldar horrekin borrokan ibilita. Ane Muruamendiara, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon ikusentzule. Aldea badagoela esan du Idoia Etxeberriak, zuk zer antzeman diezu kirolariei, batzuek harri hauek ibili dituzte, besteren batek ez, ze itxura? Kezka badute, kezka modu honean ulertuta. Ona etorri direnean, ikusi dugu harriaren inguruan aritu direla, ezin izan dute, harria ez dago ukitzerik, baina bai nolabait ere jasotzeko moduak, alkarri begiratuz, batak nola egingo ote lukeena azalduz, beraz, kezka badago, etxeko lanak, etxean egiten direnak gauza bat dira, eta gaur plazan gertatzen dena beste bat izan liteke. Izan ere, ez daude bi harri baldar berdin, eta etxeko ere ez da plazakoaren bera izaten beraz. Ikusiko dugu gaur zer moduz moldatzen diren, zenbat jasoaldi egiten dituzten, eta hainbat aurkari edo hainbat harri jasotzaile ere, geroago aurrerago ikusiko ditugunak beste kanporaketa batzuetan urreratu dira. Honaino, gaur nola harria jaso, ze ikusi edo zer ikasi, kanpotik ikustera, gero beraiek egin dezaten. Izan ere, harri hauek ondo gordeta egon dira, ez dituzte ibili lehengo udaberritik, ibili dituztenek, eta batzuek gaur probatuko dute aurrenekoz. 132 kilo ditu harri izenekoak, hori mutilena da, eta 73 kilo emakumezkoenak. Eta lehiak eta emakumezkoen lehiarekin edo txapelketarekin hasiko da. 5 izango ditugu orotara, berehala ikusiko duzue zerrenda, lehenik emakumeak izango ditugu, gero gizonezkoak, eta emakumezkoetan, oraintxe aurkezten hasita, hementxe da Estefania Etxebeste Iturendarra. Zarauztik, Naroa Arruti, denetan harinena, bera, 63 kilo eta 400 gramo. Estefania Etxebestek 103 kilo, barka. Olaia Esnaola Azpeitiarra, 86 kilo eta 400 gramorekin. Norberaren pisua garrantzia baitu, berdinketa izan ezkero, azkenean horrek erabakiko duelako indarreko kiroletan gertatu hori den bezala. Maili Gesalaga, gazte askorik, dagoeneko sekulako markak egiten ari den Zarauztarra, eta Ferroldik, Bizkaian bizi da, Patrizia Martin. Hauek dira, neguko Harri Herriko lehenengo saioan parte hartuko duten 5 harri jasotzaileak emakumezkoetan.
Eta kezka bizkatek harri behor badaude Bilarra Euskadiko harri jasotzaile txapelketa jokatu behar duenak emakumezkotan. Eta zenbat jaso, enpate kasun zenbatin, gehiago ez dio nekatu nahi, baina klasifikatu nahi du eta kezka bizkatek harri du. Bai, eta bi sailkapen baitaude, batzuk 16 aurrenekotan sartzeko arazorik ez dute izango, baina gero beste helburua litzateke 8 honetan sartzea, urtarrilean izango den finalean izateko, neguko lehiaketa honek ere txapeldun bat izango duelako. Eta zozketak zer agindu duen, hor urrenkera, Estefania Etxebeste arituko dela aurrena. Beraz, beste guztiak berari begira, eta Bilabonara etorri diren zaleak ere bai, 3 minutuko txanda bakarra izango da, nork jasoaldi gehiago egingo. Gaur ez da hemen txapeldunik izango, gaur hemendik aurreneko zerrenda aterako da, ikusiko dugu. Gutxi gora bera, bakoitza zertan dabilen, ondoren beste 2 jardunaldi izango dira, esan da bezala, 16 onenak sailkatuko baitira udaberriko Arrierrirako. Estefania Etxebeste prest, Joseba Ostolazaren eskolakoa, bere hasiko da Iturendarraren 3 minutuko txanda. 3 minutuko tarte izango dute, eta Igeldoko eta Uliako harriekin izaten duten araudia dute hemen, ikusi duzu, arraia atera bai, belaunetara edo iztergainera ekarri bai, baina bota eta eskuak eta garbituta. Gorputzea ekartzeare usteuela, ezin da golpeik eman, gora eman, baina gorputzei peatziare usteuela. Orain bai. Jasoaldi erne beraz. Eta Estefania geluke arazoik euki berarri herrine bai ikusi genuen, Lucia izan zuen bere bikote, eta ikusi izan Estefania oso errez jarduntzala, eta Lucia esinen orduan, gaur bere lan poluik bat diteko ez dut uste, arazik izango nik. Aurreneko zeldu zion gainera Patrizia Martinek, eta beldur puska batekin ere bai behar bada, baina gero oso ondo moldatu zen. Indar handiko emakumea da. Bai, eta karga ere bai ondo dominatzeu. Azkenen 125 kiloko harrikin dabile zibiz jotan, 1 kiloko kopa eta karga jo dominatzeitunak 63 kiloko harri baldar bat ondo menderatzeu. Uxe, teknikoki ziero desberdina da, gaur jardungo harri jasotzea eta bihar jardungo una, baina arnasa bizka launtze bai lan hona botako. Zuzun bezala, harri itxasarri edo errekarri tautako da, ez dago prestatuta. Aurreneko minutuan 3. Harri baldarrak, landu gabeko harriak, itxasarriak, errekatikoak, ekarritakoak ere izaten dira. Oida, eta ez da harritzekoa. Naturak ekarritakoak, alegia, landu gabe. Oida, ez da harritzekoa, jasoaldi denak berdin ez ateratzea, eta balantzan bat ateatzea tarten behin. Hortzu egin berda, konzentrauta, berdin iten saiatu, jasoaldi guzti, galik eta gutxi nekatzeko esan duna, honek bai. Esan eta gutxi honekatu, bukera arrexo aldatukoa. Hanek katarro garaia ere bada hause, eta ez dulka horrari da, Estefania esan digu, gripearekin edo... Pena izango, honek Bilarra Euskadiko emakumezkoen harri jasotze txapelketan parte hartu nahi zuen, ezin izan du. Baina, Epez kanpo izena mantzulako, eta horren pena pixkat eukiko, baina ono. Zazpi baditu. Bere burua iztutzeko balioko jo. Hau 8. 40 segundo falta oraintxe. Dena eman beharra, hori xedu lan honek. Eta arnasakin kejatzea, katarroaken balima dabil, hau azkenen lan motza da eta azkarin berrekua. Dena laundu berdizu arnasak, indarrak, potentziak denak. Bakazu gorputza puntu-puntun, baina harri jasotzea hon bat diten nahi da. Eta lan hau aurrera xamarkeatukoa gaur. Beste behi baditu. Hau 10. alitzateke, ea berdintzen duen. Xamarrean geratu zaio, desoreka txiki bat ere bai, 10 segundo, ea beste bat, ez dio. Denbora baluke, ez dio helduko. 10ekin, hortxe geratu da eta ez dulka, ikusten duzu. Sufritzen. Bera nahi baino gehiago. Bai. 10 jasoaldi beraz, aurreneko erreferentzia jarri du Estefania Etxebestek.
Eta, hitz egiteko gauza den, Ane? Ea, zer moduz dagoen, Estefania, zer moduz daude eztulka entzun zaitugu? Saiatu zara, zer moduz ikusi duzu zure burua? Oso gaizki, arnasi gabe gelditzen nintzen, kriston tranka azukinago. Eta, bueno, nahi nun parte hartu, ez utzi atzeragoko, torri naiz, hindut naukin guztia, aldun guztia, oso beri egondu naiz. Eta, bueno, hau esan du da resultatua, ez nahi bezala, baina, bueno, espero du klasifikazioa. 10 jasoaldi oso lantxukuna da, Estefania. Bai, bueno, bino nire naiz gustura ibili, eta nahiz eta numeruk izan, txukuna lana ez da izan. Eta, bueno, ni hori dut burutan, eta guain rekuperatzen nintzen. Eskerrik asko eta hartu atxeden. Eskerrik asko. Entzun duzu, ea sailkatzeko balio duen, baina bi sailkapen daude, 16 aurreneko eta sailkatzeko arazorik izango duenik ez zait iruditzen, beste gauza bada 8 honenen artean izatea, maila handia dagoelako, Arribaldarrarekin ere jada emakume asko delako, txukunantzea, baino gehiago moldatzen ari dena gaur egun. Bai, eta uste bitalde nabarmentzaiala ez, oso espezialista dianak eta hasi berri dianak, eta nik uste 16 hoitan klasifikatze gara ez duela izango, eta finaleak ore ez da atzea gigiatuko. Ea ondorengo ezer egiten duten, urrengoan Naro Arruti, Zarauztarra 63 kilo eta 400, denetan harinena bera, gaur etorri direnen artean. Eta berehala hasiko da lanean. Kapitainek eurek ere esan digute, etxean badituztela adibidez entrenatzeko eta neurria hartzeko Arribaldarrak, baina erabilian gastatu ere egiten direla, beraz naturaltasun hori galtzen dutela, eta gaurkoa ez dela gauza bera. Bai, eta etxeko harria iztuloke harrapatit, ez eskilo, behatz bat nahiko izatea zulo txiki batenean engantzatzia, baina irriste eziteko, ez? Azkenen truko horiek horregatik ibiltzeitu, bera beira, gora beira, buelta eman da, baina gaurko zorginketa dakan harritik ez du etxean. Bikain aurreneko jasoaldia izetaren eskolakoa da Naro Arruti, eta aurreko Arrierrin buruz ari naiz, baina kapitain, ez da? Kapitain egin zuen, bai, lesionatuta, min hartuta zegoen, eta beraz parte hartu nahi zuen, beste modu batera behintzat, eta kapitain lanetan aritu zen. Bi jasoaldi, 40 segundoan. Bai, eta garrantzi jaman bertzaio, beha baino 10 kilo gehiago harria jasotzen nahi dela. Kotan etzaio horri garrantzi jigen baten, Naroa bat, udane bat, harri jasotzen ikusi, eta aize txukunda ze harki baino, kao. Balore bigoitza daka, daken pixuak inditeuen harri jasotziakin. Eta hau ere minutun faltan, 3 nahi heltzea. Hortxe igual, 2 golpe, 3 golpe, neke geixo. Resistentzi lan gehiago eskatuko jo horrek. Seguro ikustea, bere buruakin. Importantia. Laute pare bat gehien ez hasitako harrega. Txeden luzeago ematen ari zaio, mandio orain, izeta bigarrena Joseba Manek. 4. harrira, minutu eta erdi oraintxe. Eta oain inbertzaio, gerriekaretako nematez aion golpiagin eutxi bera ez dezanin. Bestela emate jozun golpe alpe-alperik gaztatzea bezala. Horremandako golpiagin euste jonak denbora asko aurreatzeu. Lepoaldea ere gorritu zaio, harriari tire egiterakoan, koskorra ere badu, harri honek, ez dakit idoia horrek zer egin duen. Bai, eta latza dala, horrek eragina ondila dauka. Eta hoi baino pronuntziatu godoaken harritan, gueanatia gaizki biltzea. Ezkerrea jasotzeu harri jasotzaileak, gatxi gehienak eskubita jasotzeu, eta hau oso eharra, baina jasotzen hasitakon buru gaina etortzea. Eta honi Justukoa zen hori, bai, abisua, Usarbek, eta oso justuko ere, 5 balekoak orain. Eta latza da, harri hau oso latza da, hainitze Arrierrin lijatuta bukatzeu harpegia, jasore asko diteu, arek eta arekin dabilenak, baina harri oso latza da. Eta hor, 3 golpekin lan hori itiak. 6 jasoaldi beste baterako denbora badu. Atxeden laburra izango da ordea. Sartzeko esan dio azkar asko. Jose Ramonek. Neke handiko harri jasotzea egiten nahi da, eta alare eutxite jo. Erne, pauso aurrera, beste kolpe baina harria, behan, ez diote ontzat eman jasoaldi hau, beraz. Zun asko falta baina. 6 jasoaldi izango dira, Naroa Arrutik. Estefania Etxe beste baino 4 gutxiago beraz. Pena, azken hori. Bai.
Justuan zebilen eta... Aurrokua ez bazio nabixuik eman, igual azkenakin guk edana nahi deuta, hori zaila izatea, baino... Naroa gurekin daukagu, Naroa meritu handiko lana egin duzu gaur. Bueno, bai, baino etxen indako lana ez da izan, nervioak irabazin dizke, baina bueno, zeo zein dugu. Azken hori nulo izan da, nekearen ondorio. Bai, azkenean harri hauenekan probauta eta sentsazio raroa bilatzen dion apoiatzeko bestaldean, baina bueno. Hasieran aritu zarete, hasi aurretik nola jaso, kanpotik erraz ikusten da, ezta? Bai, kanpotik azkenean ikustezu harri bat txikila, baina gero heltzeko erare bai oso diferentia, etxean dakaunak baino. Zeo zein dugu. Hartu atxeden zorionak. Mila esker. Hirugarren Arraia Sozailea plazaren erdira etorrita da, Azpeitiarra Olaia Esnaola. Honek ezagutzen du harri hau, baina ederki sufritu zuen, aurreneko Arrierrin. Bai, eta berarekin batera kanpotik ere sufritu genuen guk. Berak eta beste Bultza guztiak. egin nahi eta ezin, ezta? Harri honek esaten ari garena, behin eta berriro horixe duelako. Zaila da, eta ez da teknika bakarrik, Baina lasai egon lana egingo du eta gaur Olaiak. dudik ez egin. Bai, eta egunarek, igual lehen urteko harri baino gehiago laundu zion, bere kiro nibilbiden. Nik ebazkateun batzuk gola kruzatuta gehatzeian horietakok, negarre askotan izan du eta aitan pentsauta, eta Olaiak bai ez gehostik itzein izan du dugu, eta nik uste egunarek asko erakutzi ziola, ez etxitzen, eta lanen nahi dela, bai ez konpentsatzen ez, horazkatan jasoaldi baten ez etzen gehatzegeak atiatuta, eta horrek beak. Ez dugu esango izorratzen nik belana, baina ez du launtzen. Hasi da Olaia. Kolpe bat eta ona eta gora 10 segundo pasatxoan. Azkar eta txukun, bai. Lepoaldea urratzearen inguruan eta gogoan dut Uliako harri aurreneko zatera zutenean Donostian zer izan zen ura. Harrituta geratu nintzen hainitze zumetaren lepoaldea, baina gerora ere babestuta eta ibili zen uratzen ura txikitzea. Seinale hona da hoi, askotan pasa, ala lepo ondon, guk beti esaten, iztarra markatzia, baina beto zala lepua markatzia goran ibilien seinale izatea lako. Baina bai, geostigan tapetan aginda, eta esateu sensibilidadia eta zala zona batzutan galduta da ezkala. Haze lana egiten ari den Olaia Esnaola. Aurreneko minutuan 4 jasoaldi izango dira. Oraintxe minutua eta oraintxe 4. harria berdin du. Eta gosia, gehatzea etortzea, baina aurrea oso ondo. Eta bere ala harrira, Joseba Ostalazaren eskolako hau ere. Bez zenbaki bat burun markatu da etorriko zen. Badakit prestakuntza fisiko bastante serio hartuta daula eta holako hoi bezalako ikestu hemen, harri jartze on bat iteko. Fisikoki prestauta etortzeanak gaur arnasen ez du arazo handik izango, indarra aixe daka eta gaurko zenbaki handina handinetako ez pa hortxe bilikoa. Hala dirudi, ea azkeneko minutuan, azkeneko 40 segunduetan nekeak nola eta zenbat erasaten dio, baina pentsa, 2. minutua osatu aurretik, 7 jasoaldi izango dira. Estefaniak 10. Hauxe 7. minutu eta 5. Oaina utxi berri jo, kasi oain arte deskansu gabe jarduti aina importante da oain, segitzia ritmo hortan. Ez dio, ia atxedenik ematen, horrek esan nahi du, etxetik, ondo ekarri dituztela prestatuta eta pentsatuta lanak, eta izugarri ondo ari da. Olaia Esnaola, bere ala harrira berriz ere, marka handi baten bila. Bai, eta oker ezpaliman hau gaur goizen saio egin da etorria. Hori ere bai? Bai, lasarten ezibizioa izan dua, eta oker harrian txapelketare izan dua. Eta oker ezpan hau ezibizitu egin da dator. Zaio asko antzematen, Estefaniarena berdinduko luke honekin. Ez dakitena da, beste baterako astirik izango duen, ea aurrena hau, kolpe bat, berdindu, denbora badu, berehala sartu beharko du, 10. Azkar heltze bai, Estefaniaren aurreti da, pisu txikiago eman duelako, Olaiak. 11. 5 segundo falta. Dena ondoin berre. 2, bat, ez, 10 azkenean. Ai, azken minutu erdi hori zer den, Dena ondoin berre esatia, baino, 3 minutun esprin handia jau.
Eta lan horren ondoren pena da, hola, baina, bueno, ondo alare. Arnaz berritzen hementxe aldamenean daukagu, arnaz pixka bat hartzen utziko diogu, baina Olaia, lana handia egin duzu gaur. Bai, bueno, naiz guztu jardun, baina aldan hain dut, eta listo. Zergatik esaten duzu, ez zarela gustora jardun? Zaita hasieran ondo hasi naiz, baina gero bete naiz, eta naiz guztu jardun. Etxetik zenbakiren bat ekarri alduzu buruan? Ez dut ekarri, eta aluna itagu naiz, eta bueno. 10ekin behintzat Estefania berdindu duzu. Bai, hori da. Zorionak, Olaia. Eskerrik asko. Bete eginda Arnaz berritzen, denak eman da, hori ere polita da. Bai, erraz ari direla iruditzen zaigu guri, baina barru hortan zer dagoen ikusten duzue. Bai, baina azkar rekuperatukoa, Eta hau momentukoa da, hola prestauta dauden kirolarik seikun ematele buelta. Horazken hortan politiari izatea Arnaz ez du hori, baina... Hemen Magi Gesalaga, Olaia gokerrezpana izan 18 urte, ez da? 18 izango dut 18, eta Magi 17rekin, eta Erne Magirekin, Zarauztarra Uizetaren eskolakoa. Udaberriko Arrierrin irabazi egin zuen, eta Arribaldarrarekin, 2 saioetan ikaragarrizko lana egin zuen, bai. Bere bikotekidearekin. Jose Ramonen esanetara Magi Gesalaga. Bota beharreko marka, bota edo komeni, beste biena botatzea, 10 hori botatzea, Magi Gesalagak 70 kilo, Olaia Esnaolak 86 kilo, 10ekin bien aurretik izango litzateke. Hoi da. Eta gaurko hauek ari dira erreferentzia jartzen, ondorengo kanporaketetan, 2 kanporaketetan izango diren beste harri jasotzaile guztiei, beraien kalkuloa eta abarrak egiteko. Bai, hor azkenen gaur 10 eta berdinketa horta iriste balima da, geofinaleak gore, aurrera gogeatukoa. Hori da kolpe hori, bai, galanta eman dio. Harrigoziak esate guk, eta honek harrian nola gerturatzean ikusita, gogu antzematza jo, eta seguru. Oso. Hori da, pulamentu hori harria jasotzeko. Eta azkar, denbora gutxin harria gaurputu baina. Honena horixe. Norberaren gorputzean zenbat eta denbora gehiago izan harria kolpeka eta bar, neke handiagoa. Honek azkar egiten ditu mugimendu guztiak. Gero deskantsuako denbora gehiago gehatzea, orduan... 4:52 segundoan. Eta sartzeko, oraintxe aurreneko minutua. Hortxe, konzentratuta oain segi berdu. Aurreneko jaso alditan nerbilua bere puntuek harri, Arnaza lanian jarri, zentratu honu naizean, aztu, ingurun zer dakazun, oizatea zaldena, baina, hoi lortzeunak. Oraintxe minutu terdi. Eta aurretikan batzuk ezetzen ikusitugu eta honek bere buruai baietz. Hoi da seinalia. 12ko erritmoan, 11rekin gaizki ez. Barrura, berehala, harrira segituan. 8 minutu eta 10 faltan. Eta gozatzen, egon segidan. Eta segidan, bai. Oso ondo. 9 minutua falta. Horren armen ditu, golpea mate jonen nola euste jon, egoan ikuste deun, jasoaldi bat, o golpe bat, aurratza hor, ekartzeunen, golpea eutxite jo, eta ja goran gehatzen jo bultzatzeko. Teknikamente, perfecto garmati. 12, esan ditut, 11rekin pozik, bai 13 ere. 11 minutu erdi pasatxo. Eta gozatzen egon txea da, pixka darnaz ez dugu pixka sufritzen, baina gaur... Beraxeago harria orain, baina hala ere berdin du ondo. Hamazte jaso aldin da geho fallo txiki horiek. Hau 13garrena, beraz 14 ere baditu. Azkena, entzun duzue, 14 izango dira hau berdintzen baldin badu. Estefaniak eta Olaiak baino 4 gehiago. 14 jasoaldi Magi, bejon deizula Magi. Wow, bai, zorionak. Eta osoi bukatu, osoik. Oso ondo. Sekulako egin du, ea zer dioskun. Magi, zorionak.
Eskerrik asko. 14 jasoaldi egin dituzu, gaurko oraingoz jasoaldirik gehien. Bai, bueno, atzetik talde potentiatoz, eta bakigu hemen join berdala. Zoragarri ikusi zaitugu, Harri Gose Zidoiak esan duen bezala. Bueno, bi urte zeibilik harri herrin, harri hau pixkat ezaututa ja, eta komoda gehiago zen. Etxetik zenbakirik ekarri alduzu buruan? Ez, egia zen ez, txapelketa bat prepatzen nahi geha, eta honei ez diogu importantzia handik eman, baina, bueno, igeldore prepauta juginan da, ondo batea da. Mai, helburua gaur 16 honenen artean geratzea edo 8ko final horretara joatea? Bueno, izango zen egia zen 8ko hortaz hartzia, eta, bueno, atzetik hain hili herri eta, kriston kirolari jatoz, eta, bueno, baixparek aur jodeu, eta, abertzateatzen. Zorionak, Mai. Eskerrik asko. Parre txiki atera zaio, parre txiki horrek asko esan nahi du. Bai, Lierni eta Ainitz aipatu ditu, bere taldekideak bi aipatzeagatik, horiek gaur ez ditugu ikusiko hemen, ondorengo kanporaketetan izango dira, eta argi dago gaur txikitzera etorri dela, marka jartzera, eta 8ko helburu hori oso aintzat hartuta, zalantzarik gabe. Eta Ainitze eta aipatu berri ditugu Lierni, barruan lehianeaz, baina kanpoan hemen ikusle gisa ikusi ditugu, Mai animatzen, aurkariak izango dira hemendik kanporaketa batzuetara, baina lagunak ere bai. Bai, eta horra aipatu dian bi izen horiek eta Maien izena, 8ko hortako podiunetik ez dira oso urruti biliko. Eta emakumezkoetan gaurko azken partaidea, Patrizia Martin, Ferrolgoa. Hau izango da, harri honekin, ibili gabea, ez da? Lehen urtean, okerrezpan naiz, ez zion heldu berak, ez? Patrizia Martinek. Probatua izango du, ziurrenik, moldatzen den edo ez, baina harri honi beldurra zionetako bat hau dela, badakigu. Ea bat, Patrizia. Bai, eta kezka hondik egin esan du. A ver, a quien tengo que igualar, esate zian eta. Ni nola igualatu, irazin berko zua. Azkenen ikusia, oain arte ikusitukunak espezialistak, geixio gutxixio, baina bai, eta hau teknikok ere ikustea zuzenen bezala ekartzeu petxura, baina golpe ematei hor, kasi gerrira hola ekartzia, alperrik ekartzia bezala da. Ondo hori da, eta hause bilatu nahi genuen baita ere, ez da, erabaki honekin. Az daitezela, ez, Harri Baldarrarekin ere. Azkenean gero udaberriko Harri herrin, lauko taldeak dira eta lau harri jasotzailea protagonistak izan daitezen, ez bi kanpoan geratzen ziren bezala, ez da? Hoi da, behaiek bai hartzi, obligazio txiki hori hartziak hemen zibiziotan ez du ezertan ibili behar Harri Baldarrakin, baina oain ikusi dugu, azkeneko jasoaldi hoi, zuzenian nola jasoun, hori nahiko zen bilatu, hor ikuste dugu, giratu eta gora. Hor asmatuko asko jasotzen. Eta kontuz, lan egiten ari da, eta Patrizia, erne, lau baditu, minutu eta 50. Altuare bada, azkenen zaila da, Harri Baldar bat txukun jasotzia, beak forma emandako Harri bat txukun jasotzia, ez dugu esango jo zeinak, baina bai, errexagoa da, baina Harri Baldar bat txukun jasotzeko jasoalde asko, manbertza asko, eta hau lortzen nahi da, berria izateko. Lurretik ateratzerakoan ez du lanik ematen harri honek, erraz ateratzen dute, hori beraien alde, izaten dira harri txarra lurretik ateratzerakoan bilatu egin behar, zeure anaia da oso trebea horretan, atzapar berezia ditu. Bai, eskuindar hori esateguna, baina kasiarek esateguna, bale nik atean goet, baina gero jaso, dana ez zaila, da kurek atean oderrexiteu, baina gero petxurek hartzia asko kostatzen zailo, eta beste batzuk, hanketa ekartzeko, jokinek esatez jo, ni hanketa tirate ekartze, baina lana ere orduan hoi dana dominatzeuna urra bat esango dugu, eta horretik dakadakan palmaresa, eta nesketan eberdin, azkenen harri honen formakin zilindrozarri itxura pixkat baka, eta teknika horrekin asmatze balin bau, 8 jasoaldi joa, baina beste mordo bat jasotzeko biren da. Bederatzi, harri hauekin askotan gertatzen da, halako batean asmatu ez, harri honekin ez. Berriro dio, lurretik erraz ateratzen dutelako. Eta kontrako estarriti sartzen baldin bazaizu, hortxe geratzen zara askotan. Ikusi izan dugu harri jasotzaile bikain askoekin. 10 jasoaldi urrengoarekin, Estefania eta Olaia gaindituko lituzke, eta gaurko bigarren markarik onena egin gainera, eta berea du 11garrena era. Eta 12garrenaren bila. Haze lan egiten ari den Patrizia Martin, bai. Orkezka mango jo baina, aurrenengo lau jasioldeetan denboa galdu dulako. No. Hoi, lasai esan dio, hoikin egin. Lasai, bale, inez. Baina ona izan da, bai. 12 jasoaldi. Irrifartxu, Patrizia Martin, ara?
Azkenean, Estefania Etxebestek eta Olaia Esnaolak baino, bi gehiago. Patricia, ¿qué tal te has sentido? ¿Cómo te has visto? Mejor de lo esperado, la verdad. No había probado la piedra nunca, entonces iba intentando a golpes, pero he visto que a la mitad era como, hostia, es más fácil. Podemos decir que le has quitado el miedo, ¿no?, a la piedra irregular. Un poquito sí, un poquito sí. Le tengo un pánico. 12 alzadas, más que Olaya, Estefanía y Naroa. Fantástico. Yo iba a lo mío, iba a lo mío. ¿Cuál era hoy tu objetivo? No hacer nulas. Sinceramente, no hacer nulas. Que ya es mucho. Zorionak, eskerrik asko. Mira, esker. Fin jaso nahi zuen harria, plaza, esaten dugu bezala, plaza delako, eta inoiz jaso gabe egoteko gaur oso lan txukuna egin duela esango nuke. Neguko Arrierri hasi da, Bilabonan emakumezkoen lehen dabiziko kanporaketa ikusi dugu, eta gaurko lanik onena denetan gazteenak Magi Gesalagak 14 jasoaldi. Ferrolgoa da Patrizia Martin, harri jasotzaile egina dago hau ere gaur 12 jasoaldi Patriziak. Hirugarren Olaia Esnaola, 10 jasoaldirekin. Estefania Etxebestek ere 10 jasoaldi, baina pisu gehiago eman duenez, 4. Iturendarra eta 5. Naroa Arruti 6 jasoaldirekin. Zer iruditu horreneko saio hau, markei dagokienez, beste guztientzat referentziak hor daude, Magirekin espero genuen, Patriziak harritu nauni. Bai, eta ustet bere buruare harretuta gatu, ez bukatu ta indun irrifarragin, ez dut uste numero hori buru negarri unikan, si la levanto hasieran esatezian da. Kau, beldur horiek oso normala dira, eta ikusita bestek nola jardun dira, bai bere buruai eskatuko ziongo jo 10 horta berri inguratzen zen, eta bukerako hori esan detena hasierako 4 horiek, ni pentsatzet denbora asko galdu la hor, beak buelta horri emango jola, eta beste aukera bat balimaka hori istutuko la gaixio. Ederki, bere ala, mutilak izango ditugu. Gizonezkoetan ere, 5 dira, azken orduko baja batzuk lesioak ere izaten ditu kirolariak eta horiek ere gertatzen dira, beraz, bere ala gara gizonezkoekin. Aurkeztu digute Xabat Olaizola Zarauztarra gaur 101 kilo eta 600 gramo. Xabaten ondoren beste Zarauztar bat arituko da lanean, Odei 74 Izeta 4. 91 kilo eta 400 gramo. Madrildik, Bizkaian bizi da, Ales Merlo 115 kilo eta 600 gramo. Mutil handi askoa hau Igeldoko harrian eta ikusi izan dugu. Ederki sufritzen oso gora eraman behar baitu harria mutilonek. Gari Garmendia, Idiazabalgoa, 140 kilo eta 800 gramo, eta Aimar Galarraga Oriotarra, 140 kilo eta 400 gramo. Urrenkera horretan arituko dira. Eta hemen hau guztiak aurkeztu ondoren, eta gerora etorriko diren guztiak ere ezagutuko dituzue aurrengo kanporaketetan. Harri jasotzaile bakarra da, aurreko 3 harri saioetan txapela irabazi duena. Aimar Galarraga Oriotarra. Bai. Beti taldekide egokiak jartzen dizkiola, baina berak ere lana gogotik eginda, azkeneko harri Paulori besoan minartuta zenbat lagundu zion, harri baldarrarekin, eta azkenen bikoteko lana hori izatea, ez? Batek ezin duen bestia lagundu, bilagerrez digoaztinen bila gozatu, bilage zinean nahi dianen, ikusi genuen lehen gonalegin, aldan bezala lagundu, bukatzeko lanak. Datorren udaberrian bikoteka ez, 4 arituko dira. Xabat Olaizola, 3 minutuko txanda honek ere, harriak 132 kilo. Zimelago ikusten dut, Xabat. Neit iruipen hori irumantzian. Lehen gone ustez komentaiua hain nula, tegite argalaua, baina bai mermatu. Eta gero 101 kilokin ez tekit lehen, 103 inguru hortan uste ez tekit volumen aldetik anjetxian, behan nahita, nahi gabe, ez tekit beak igual izango geho. Azkenen balomanok ez tekit segitzen, ez detuzte, hane bai fizikoki beste indar bat eskatuko zion. Indarrak ez dira aldein, Aurreneko erreferentziak jartzen ari da Xabat Olaizola.
Arria jartzen laguntzaile. Izeta bigarrena. Lau. Eta golpia aipatzen jo behin da berriz. Zemat eta golpea hobia eman, goia errexo daka. Golpe bakarrarekin ederki berriz. Oso ondo. Ez da asko berri izaten, baina laguntzaileak esatean nahikoa da, nun fallo txiki hori nun itezun, goatua ziteizu, urrengonez errepikatzeko. Horko golpe hori atzen neon, hitz klabe gizatea, baina asko laguntzeue. Eskubaloian ibilitakoa, arri jasotzen da bilena, pentatloian ere ibilitakoa, aurten ez da pentatloirik izan, urrengo urtean izango omen da, pentatloian gainera Ibili bakarrik ez? azkenekoan esku hartu zuen, izeta seigarrena, eta gaur egun antolatzaile lanetan ere badabil, Kirolerriko buruetako bat bera da, beti ere herri kirolen alde lanean. 8 jasoaldi 43 segundo falta. Bai, eta ez da olakoik ez, tarten arri jasotzaile bateo, antolakuntza nolako bateo tia bezalakoik ez dago, arri jasotzaileak zen nahi dun, jendeak zen nahi dun, zubilan hori iteko, hortik ateatzeia gauza politak. Minutu erdi, 9, ea beste bi. Esarkatu, behan geratu zaio, oso behan kolpea, eta berdindu harrian aspira sartuta, balantza eta guzti, 10. Oain denbora. Eta orain baldu astirik, 11. Ez, 10 izango dira. 10ekin hasi da Estefania Etxebeste emakumezkoetan, 10 Xabat Olaizolak. Azkeneko horrek kalte handi egin dio, bai, balantzak eta barrak, segundo jantzaizkio, harria demora askoan gainean, eta ea zer dioskun. Xabat, 10 jasoaldi lortu dituzu, zer moduz ikusi duzu zure burua? Bueno, nahiko ondo, egia esan, azken bi urtetan Arribaldarretan ez bat ibilita, harriak bere maina eskatzeu, harri polita da, nik uste lan honen detela, baina gusta, bai. Jose Ramonek golpe hon bat eskatzen zizu. Bai, domino horreko harria da, oso luzia, hundi xamarra da, eta, kosta ito batzutan kolpe hori honen ematia, alde handia da kolpe honen eman ezkero, hori bilatzak erun, pixka kosta egu, baina, lana bukatuta. Azkenekoetan balantza eta guzti nahita ezinean? Bai, nahiko justu zian, ritmo azkarra 3 minutun, hain dugu bainatzeko ikusia zela honite da, guztu galtu. Xabat, helbururen bat bazenuen, zenbakiren bat buruan gaurko? Hoitzek, 10 bat bueltan ibilizko guztua, ni guztua, no etxe, beste kiteguna iteguelare, eta nik uste nahiko lagarri izketela atzekoi. Primeran, zorionak. Eskerrik asko, jo. Arnasa berritu ezinik, hor entzun dugu eta entzun duzu ezta, nola bukatzen duen kirolariak. Ez zaigu iruditzen, baina... Istututa. Oso istututa, bai. Eta Izetaren eskolakoa, nola ez ba, Jose Ramonen semea, Ode 3 Izeta 4. Oraingoz, bota beharreko marka, Xabat Olaizoloren 10. Hemen norbera berea egitera etorriko da, 40 urte ditu Odeik. Baina, bi edo helburu jakin batekin. Batzuek helburu bakarra izango dute, 16 honenetan izatea, eta beste batzuek, bai, bakarra, azkenean 8an izan da 16 horrenetan izango zara, baina 8 honenetan sartzeko helburuarekin ere bai. Eta azken Arrierrin, ez dakit gogoan duzuen, Aimar eta biak Arribaldarrari nork helduko ibili zirela, Aimarrek ere nahi zuelako, azkenean Aimarrek heldu zion, baina Odei ere presen Arriari heltzeko. Hoiz esaten ikuan, lehenko Arrierrin goziak gehiatu zala, heldu nahi eta bik bakarrik parte hartzia zekelako, aurten desberdin da, hori bentaja. Atxeden txikila, Bai, aurten ez dugu entzungo nik ez horrelakorik ez da izango. Derrigorrez heldu beharko diote. Hoi da. Hortxe igual ateatzen kostazo jo pixka eta azkenen Xabat ikusi deuna beso soluzea azka eta bera oso ondoa iristea. Odei alturan txikixio nola dan, igual salta esun gehixio hortxe gerrira ateatzeko momentun. Ge ondo dominatzeu baina, baina preziatzean. Urruti, atzesa jo punta. Bai. Eta
Hor txikio hemendik aurrea, golpe txiki bat emate jo, eta ondo dominatzeu, hortik aurrea. Xabatek Arria besarkatu egiten zuen, honek esku bat Arriaren beko aldera, bestearekin eutxi. Zaila ez da, hau baino Arri baldar eta landu gabez zailagoak badira. Hau luzea da. Hoi da, gutxi nekatu berdue. Gutxi nekatuta, ze jasoaldi asko dira, denbora gutxin, eta trakezkegi gabe. Horazkenen, estilo hau Jose Ramonek igeldoko harrinda betiko urreko lekartzeu, azkenen erdizuzenen bezala da, ekarri eta golpe hori ematia, gurikasi imposible, eta zaigu gola errexo izan berdunik, Xabaten indun estiloa bezala, izetan eskolan askok jasotzeu gola, eta Josobanen aldiz besarkatuta, ez? Ziero desberdina dira, bi ikusiko dugu. Hau bosgarrena du. Beste kolpe bat, eta berdin du minutua falta, 2 minutuan. Xabaten marka ez du hobetuko. Bere egin behar du Odeik. Eta hori guzti zailo, Luzia gehatzen zaiola Arria. Dominatzeko eta urruti xamar. Ez da karga Odeintzako hau. Gehatzen zailo aldre bez, pixkat. Erne, eta gora 6, baina... Hor golpea eskatzen zion, hor golpe bat espuertu handia da. Behin hor gora eman da beste golpe bat, kasi arnazare aldatu itez eizu eta... Neke handiko jasoaldia izan da aurrekoa. Bai. Ea 7garrena. 15 segundo orain. Azkira, denbora bauka. Ondo eutzi eta 7 azkenean. Bebetik, bai. Ode 3 Xabatek baino 3 gutxiago. Ez da komodo ibili, numero politia botau, baino arbea zeatikun. Eta tratu hartuta. Hemen berriz ere Odeiren jasoaldietako bat, ane nahi duzunean. Hemen txedokago aldamenean, Odei, majo sufritu behar izan duzu. Bai, egite esan bai. Naiz komo batu, Luzia intzeta Arria oso, nik altura hondik iztakat. Eta Arria Luzia eta ateatzen asko behartu naiz. Horrek neke handia ekarri dizu eta azkenerako lan handiak dira. Bai, esan desu bezala, 8 bitu gara, baina ikusi horrelokuak alde nite ziula. Eta 7 aseguratu dut eta nekua gaurko. 6garrena uste dut izan dela, asko nekatu zarena. Bai, ateatzen behartzen izan asko. Gio goien ondo sartzen, baina Arribaldarrakin ateatzen asko nekatuzko zaila da herri mondi jamatia. 7 jasota Odei, zer moduz ikusten duzu zure burua, kokatzen alduzu goi aldean? Zaila ikustet. Oendik gane jende hona badao, da, bueno, saikatzeko haber bali joiten, baina finalako ez dut uste. Eskerrik asko Odei. Bala, zoi. Argi izan da, sailkatzeko bai, 16, finalerako ez, alegia 8. Txikia naiz esan du, galantaskoa da hurrengoa, Alex Merlo. Bai, honei faltako zaio Odein teknika. Batek duna besteak falta ez dugu esango, baino. 115 kilo eta 6 hon asko ematen du, baina ederki banatutakoak. Ez dakit zenbat metro eta zentimetro den, baina... Bai, honek ibiltzaitun errektangularrak ikusgarri dira. Kasi gure txilborrean iriztea, eta jasotzia badon pentsatzia ere. Kasi ibiltzea bakarrik aitzea entrenatzen, honedagan... Bruselosen Europarlamentari zelea ere, han, bideoak eta jartzen zituen, eta han entrenatzen. Bai. Bitxia da mutil honena. Garaje baten, hone maiteu harria. Eta lehengo galdera hori, harri jaztele izatia, ba, hau bada. Bai. Sentitzeunnagatik, eta saiatzeanagatik ero bai. Gure lankideek helmugan saioan ere elkarrizketa politasko egin zioten. Eta... Bai. Mutil sakona. Ba, eta esateon gauza, fallo txikik korregitze jozun, gauza bat esate balen jozu, ostra, hurrengon kontuatzea inda daukala. Ba, igual, galtzak, txalekua, zeatik ez jozu hau iten hori iten da, kontuatzea eta saiatzea eta hurrengoako bakizu zuzen dudula. Ez diontzat eman,
ez du behar bezala geratua, bai, gorputz aurrera zuela, hori txarra. Harri atzeatu beren beha etorri aurrea eta gaur zorionez Luxar beha epaile eukita, honek bale dana bale emateu eta nulo dana nulo. Erdi duda gabe. Uire esperientzia jakiteu, bai harri jatsotzaileantzako eta bai epaileantzako ere bai. Pena zan. Eta orain, hanka bat atzera botata. Hanka baten gaina ekartzeu. Bai. Galtzatan ez, du ekarri, 300 bat markako galtzaik horrek lagunduko zion igual. Eta horrek ze pasara. Eta bai, Iarna bai. Bi dira lankideo. Iarna, ez? Eta horrek asko tiratu du. Azkenen hain luzia izan da, hemen digan, ez tekit goma ez da, goma ezin da. Lege aldeak esateunan arabera ikuste zaio, partxe bat daukala galtzetan, baina erropatan fallo pixkat igual ekarriko zuen. Horranka baten gaina ekartzeu. Tarten hartu ezko igual irristingo joatzea, baina ekartzen ondo menderatzeu. Zuzen hartze bali mau hor ikusia. Hau hobeto, 3. Aurreko jasoaldean izan duen nekiakin, ze nola jaso duen. Igeldoko harrian ere, ze penatuta ari izan den, ze aleginak egin behar zituen Igeldoko harrian mendean hartzeko. Sufritu berak ikaragarri, baina begira zeuden guztiak ere bai, larrituta, ez da? Eta hor esan deuna, askotan bakarrik jardun da ez da ikasten. Aldamenen grabatuko balure bere burua faiok ateratzeko hor bakarri zaudela ez dio, zutan kenik maten zeitezun ondo, ze gaizki hor bera indio asko. Denborarik gabe, ez du denborarik izango bukatu zaio. 3 jasoaldi. Ea zer esaten dizunan, Alex Merlok ez da pozik izango. Aurrenekoa hain txukun egin, bigarrena ustela eta hortik aurrera ezina. Alex, has empezado muy bien. ¿Luego qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? He perdido el equilibrio, he nivelado, pero no he estabilizado bien y ya me ha costado. Al final estas piedras te pillan siempre un poco por sorpresa, no tienen las mismas proporciones que las que he cogido, entonces te puede cambiar el equilibrio y al final pues he acumulado fallos. Una vez arriba dominabas la piedra muy bien, pero te ha costado ese primer paso quizás. Sí, siempre sacar del suelo es lo más difícil, también con mi altura me toca apoyar a un lado, es un poco más complicado. Pero también es cierto que he fallado arriba al nivelar, en estabilizar bien. Pero bueno, está bien. Eskerrik asko, Ale. Eskerrik asko. Arnaz berritzen utziko dugu. Eskertzen diogu egin duen alegina Alex Merlok, ona etorri, motivazioz, urrengo harrierrin izateko asmoarekin, 3 jasoaldi nahikoak izango diren. Maila handiko harri jasotzaileak daude, eta ez da erraza, baina gero lesioak eta izaten dira. Eta bada ezpada, zerrenda horretan izan, 21 dira, ikusiko dugu, zenbatek menderatzen duten harri hau. Eta, 3ko horrekin non geratzen den Alex Merlo. Gari Garmendia. Idia Zabalgoa. Garik ere, azken harri herrin, sufritu egin zuen harri baldarrarekin, nahi eta ezinean ibilizelako. Baduelako beti dio, ez da harri baldarrarekin nolabaiteko gurutze bidea. Ez harri baldarrarekin bakarrik, harri herrirekin badu zerbait, errektangularrarekin ere bere lehiak eta izan ditu. Bai, azkenen gaur Alexi patsa ditzaiona lehengon ikusi genuen jokin egin itezun bikote eta jokin ze erresa izan eta gari ezinian. Gaur ondo hasia. Lehenago bota, hainbeste demoran harria gainean. Gari Garmendia, harri hondien txapelketak prestatzen ari da, aurrena Gipuzkoakoa, gero Euskal Herrikoa. Eta lan horietan diardu ikusi genuen, Txintxarri sarian, harri txikiagoekin, ez dela lan bera, lan ezberdina da, gaur ere 3 minutuko lana du, lan itoa. Indar laneako prestatzen ari dan mutia edo neska, berdintzaigu,
ez da berdina arnaseako erresistentzia topatzen nahi danagin. Orduan, Arrierri baino itxura polito ematen nahi da, bi jaso aldin, arpegin ez daka tankera txarrik, ea guztua gehatzean bere buruagin, hori da printzipalena, urrengo urtetako Arrierrine hemen izateko. Azkenen kruzatze balima urten baten nien ihua gehiago, bai geldoko arreagin jendia ipasa zaiona bezala, behin kalein ezkio, Gaur saio egin da, gainera da sartzen, besarte horian. Saioa garik ez, arribaldar batekin borrokan ibili da, gaur goizen, okerra harria esateuen arreagin, gaur hau baino kilo desente gehiagoa, ez tegit, tamabi arroa inguratzean arri bat da, arri gaiztua, eta goizena... Ondo okerra, izena ondo jarrita duela, ez da, ondo okerra ere. Zuen asko pentsatu, baina ondo jarri ziren. Eta goizuko 8 aurretik, ari zen beroketa ariketak egiten, pixua altxatzen eta sare sozialetan jarri ditu irudiak eta antxe ikusi ditu. Beraz gaur egun luzea izan du Garik. Beha gala uste jarrezula, egun baldarra, egun okerra olakon bat, eta du arrazoian faltik. Hala ere okerra harriarekin saio ikaragarriak guztak egin omen du, eta marka jarri, maixuarena. Joseba Ostolaza maixuaren marka kenduta. Kendu eta nola kendu. 7 jaso aldi tantzekan Joseba Ostolazak, 5 minutuko tanda baten, eta gaur Xabier Aranburuk 10 jaso aldi. Eta Garik 5 minutu baten faltan. Ni uste arantzak entzen nahi dala, Gu kontu kontari, baina... Atxeden, ematen ari zaio, Odei 3-goienarena, 7koa, pentsatzen dut, aintzat hartuta. Komeni. Honek 8 kilotan aldea. Bai, kilotan aldea dago, Odeiren alde. Eta horretarako 8 beharko lituzke. Kolpe 2 irukin, 6, eta minutu erdi 2 jasoaldi egiteko. Erne, Azkeneko hortan golpe asko joizkilo ez tekit. Saiatuko ja, bira. Azkenen bira jundako bakarrekin igual gehatzen ze, tekita berze erabaki hor txegoain. Orain bakarrera, ez dago birako astirik. Beste batekin beharko du. Eta jasotzeko hau ona. Lan asko handikan potxurak harri. Harria besarkatu azpitik heldu kolpe bat, erdiek harrian orain obea beste bat, eta bai. 7 jasoaldi. Lana hunditia indio azkene horri, baina ondo. Aldamenean daukagu, Gari, zalantza bat daukagu, ea iazko arantza du, harri honekin daukazun arantza gaur atera duzu. Bueno, gaur, lasaiago eldorrena ez, ja harri pixkat ezautzen dut, baina harri honei beti itzaien zen. Orduan, bakarrako lanen, guztua exigentea, baina, arantza hori bai, esango duken dintela. Gari, oso txukun aritu zara lanean, azkenean 8-7 zalantza egin alduzue? Bai, gaurkoa hasi oso lasa egin naiz, denbora bai, denbora asko hartu egu, eta bukaran ja denbora hori gaina etorri zait. Gehiago horren bila jungan egin behar igual, baina zazpikin, lan txukune. Espero eta erdialdea gitza, eta, ez da bestik. Zoriona Gari, eskerrik asko. Eskerrik asko. Xabatek bota du, eta orain arte, arrazoi osoarekin. Lana jarri diet bestei, Xabat dago 10-ekin. Odei eta Gari 7-rekin. Alexek 3. Beraz, marka ederra egin du zarauztarrak, Xabatek. Eta oraingoz, Gari Garmendia Odeiren atzeti da. 16korako zalantzarik ez behar bada, 8korako ikusiko dugu. Eta beak aipatu du ez, zuk lehenengo jasoaldin esan dezu, denbora asko galdu dula, harria gainen zeukala, ze pentsatu emango jo horreke. Pulitu berdian gauzak dira, gauza txikik, zuzendu berreko txikikerik dira, baina bukaeran emaitza asko aldera aldatzeuenak. Aimar Galarragaren txanda, gaurko azkena. Honek ederki asko ezagutzen du harri hau. Udaberritik ibili gabea du, bestelako harri baldarrekin ere ederki moldatzen da. Oraindik gogoan ditut, albizuri handiko kontuak eta damuak, egun hartaz zure anaiarekin, gidoia. Gu pentsatzen genuen utzi intzala, beak esatezun ezetz, hain erre eskuntzan da gau bukaeran ez dakigu, ze pasazitzen gaur egun oain digan dudatan gaude, ze pasazan egun hartan gu pozik, irabazi ginulako, baina ez dakigu, sorginkeri bat pasazan hor. Oso ondo hasi da, Aimar. Indarrez bada, lurretik ederki ateratzen du, mugimenduak azkarra egiten ditu, denbora gutxi gorputzaren gainean, oso ondo, minutu erdian 2 jasoaldi. Eta gustoko harria. Eta inguratuko da Xabaten marka horretara. Xabaten aurretik izateko gaur, 11 jasoaldi behar ditu.
baskulan kilo gehiago eman baititu Zarauztarra baino. 3. Eta kasi minitun lauko ritmora jun berre. Hor aldea handia do, 17 segundutik jun, 20 jun. Hasieran zematetak gehiago hasi biztutzen, geho bukaeran erresago. 4. Minutu eta 50. Uste dugu behin da berriz eskule hortzen, bea hortatik ejatzea izerdi asko dakan mutila da, eta hortatik ejatzea bea. Bea eta bere ondoren jardutean are, bai, zeharretia usteu guzti da. Entrenatzen ekasi azkena usteu bea guzti teulako. Harri baldarrek arrisku hori ere izaten dute, batez ere udan ibiltzen dituzten harri horiek igeldoko harrian, eta harria bera busti egiten da, eta aurrena ari denaren zaudat, baina bukaera aldera aritzen direnek, nahiko lan izaten dute horrekin. Bai, behin atera eta gerrin daukazula gora emateko, bueno, ez dio jola hondik izaten, baina betik ateratzeko momentu hortan, bai, asko gastigatzeko harria bustite gotiak. Harria egoki jartzen lanak, hala ere hartu beharreko atsedenaren barruan, 7. Gariren eta Odeiren marka berdintuko du, Xabaterenera ez da iritsiko, hau 7. Bere egin behar du. 9 baldin badira, hobe, 8 baino, nola ez ba? Bai, ezkenen gaurko lana initxutziak ez du balio, baino ez hainbeste, urrengo hondik jende asko falta da, eta bere lan txukun baukatu hartu aldanik eta egiten egin da. 8, gaur, horrengoz 2. Beste bat. Ea 9. asmatzen duen, aurreneko kolpean ez, lurretik ateratzerakoan, segundo gutxi du, baina mugimenduak azkar egiten ditu hor. Beste kolpe bat, erne, osta, baina bai, 9 jasoaldi. Azken momentu arte tentzilu. Eskerrak mugimenduak azkar egiten dituen, baina hala ere orain aurreko eta baino kolpe bat gehiagorekin eta larriago. Ondo, Aimar, 9, ea, zer esaten dion. Aimar, 9 jasoaldi eginda gustora gelditu altzara. Bai. Nik gaur pentsatzen nun 8 bat jaso da pentsatzen nun baino. Gero ikusi da Xabatek 10 jaso ditula, eta esan dut, ostara, iztutu berra da. Aimar, ondo dakigu, harri herrin burujana izaten duzula, harri baldarrari heldu aurretik gaur nola etorri zara ona? Bueno, edaden aurreagoaz, eta bastar guztietako minakin, lehengoaz den kriston pasar hartu genuen, txintxarri sarian, eta arrastatzen abila azte guztin. Eta gaur esan dut, venga, altan txukunen egin berdeu, nahi bintzat 8 honenetan sartzeko, aber lortze duen. 9. 10. agertu izan duzu? Ez, Joseak erakutsi eta 8 pare bat segundu ogatze zian, eta esan dit, 2 gaizki, eta esan dit, pare bat arna sartu eta azkenengoa. Aimar, berezia da, harri herri zuretzat eta aurten formatu aldaketarekin, zeitxura hartzen diozu? Ni nahi gabe, esango dugu, beti ondo ematzeiten txapelketa da, eta baldarro begia guztua ibiltzetela. Zorionak, Aimar, egindako lanagatik. Eskerrik asko. Hartu atxeden. Aimar Galarraga, 3 aldiz, txapeldun, harri herrin. Sailkapena ikusiko dugu. Neguko harri herriko, lehen da biziko kanporaketa edo saioko aurreneko sailkapena. Jasoaldi gehien, Xabat Olaizolak, 10 orotara. Berak esan du, lana jarri diet bestei, gaur erakutsi du, eta bestetan ondorengo saioetan arituko direnei erreferentzia jarri die. Aimar Galarraga ere ondo 9rekin. Estutu du Xabatek eta maila eman du Aimarrek. 9 jasota. Odei Iruretagoienak eta Gari Garmendiak 7, baina Odei Iruretagoiena aurretik litzateke, berdinketa horrekin lekuren bat erabaki beharko balitz, 8 aurrenekotan izateko edo 16 aurrenekotan izateko. Eta 5. tokian Alex Merlo 3 jasoaldirekin. Ane Muruamendiaraz, aurrera. Behin eta berriro aipatu gaur Ainitze Zumeta, izan ere espezialista zarelako, harri baldarrarekin Ainitze. Bai, bueno, a ber, gustuko hauxeak
Gaur kanporaketa ikusi dugu, 14 jasoaldi Maik Esalagak jarri du langa, Initzezuke, nola ikusten duzu zure burua datozen kanporaketetarako? Bueno, a ber, Maik oso lan hona indu, ondo dominauta gabeak bai harri hau, baina, bueno, geho ere bai, eraktaera daude, no? Bueltan azkenen asko jasoaldik joitia daude, Duranaken ikuste asko ingoula, porque beste saiotan ikusia mesela hola bueltan jarduteu, eta, bueno, nire saiatuko nahi zola iten, así que, bueno, nik ondo biliko gara. Moldatuko zarela, Ainitze, gaur kanpotik ikustea egokitu zaizu, abantaia ere badu horrek, ezta? Besteak ikusi, zuri egokitzen zaizun unerako, prest izateko. Bai, gehien bat igual geho prestatzeko denboa gehiore badakau, eta ikustiak bestia eman numero iteituen da, azkenen hoi alde dakau. Hala ere plaza izaten da, harri hau ezin izaten duzu entrenamenduetan erabili, eta horrek badu ez da bere koska. Bai, egitea esan hoixeak atxarra, baina, bueno, nik uste ingo deula, moldatuko gara. Eskerrik asko, Ainitze. Zuri. Gaur ikusle, baina asteburu honetan, Euskal Herriko txapelketa du Ainitze Zumetak, egungo txapelduna da gainera, Ainitze Zumeta, iaz gainera, marka jarri zuen, Karmele Gisasolarena hobetuta, Ainitzek, eta horretarako dabiltza buru belarri. Beraz, berak esan duen bezala, berari egokitzen zaionean, batetik zenbakiak eta bestetik entrenamendu gehiago eginda, itxuraz hobeto iritsiko da beste espezialista delako, Igeldoko harrian ere azkeneko 3 urteetan handiak egin ditu, markak jartzen ari da, oso egokia da berezat harrien. Bai, eta bere lana pulitzen nahi da, ja, dana ondo iteu, esango deu, hori fallo txiki horiek zuzen zaitunen, lan hori pulitzeunen, da honeako ikuste du Ainitze handi bat, baino errex jaso berdu harria, asko nekatu gabe. Eta gaur hemen izan behar zuen bestea, baina aipatu dizuegu lesioak ere izaten dituela kirolariak, eta ez da hemen izan, ea ondorengoetarako osatzen den, orain esango digu zertan den Paulo Azpiazuk. Berehala galdetuko diogu, zer moduz dagoen, Paulo, zer moduz zaude? Ondo. Gaur hemen izan behar zinen, baina kanpotik ikusle gisa aritu zara. Bai, hori da, ondala hilabetetxo bato bizkarretatik geizkin nabil, zait izan da nahi harri aldaketi oso eta peniakin. Etorri da ikustera guztu joako, baina aurrera txo urtetzeko oportunidea dakaten. Harri esan da, danori guztioi datorkigu burura, azken finalura, Imarri lagunduz bata bestearekin nola ibili zineten, berezia delako. Bai, oso politxa izaten da taldeko lana, eta sobretodo azkenengo harri horrekin, zela gelditzu ginean Galarra eta Bixok, bai, ez da azten. Aurten bion artean ez, 4 koteak heldu beharko diozue, guztiek heldu beharko diote harriari eta hori aldatuko da. Bai, hori da, hori klasifikatorixo bat jarri osue aurten, eta ondo pentatzen jata, pixkatik usteko bai, ez ingo da bena igual aurtengo nivela pixkatigo, harri jasotzaien artean, eta ikustot dala harri bat, sobretodo baldarra dala nahiko luzia, orduan ikustot da kaula suerte pixkat gehiago harri jasotzaie altuak. Gaur Ainitze bezala kanpotik ikusten aritu zara, aurkariak esango dugu, nola moldatu diren, zeitxura hartu diozu? Ondo ikusiot. Bai nesketan eta bai mutietan ikustot urteak aurrera jundianez, harrixa berreineanez, bai ikustot jendiak ja pixkat kaiu hartu da gozala harrixai. Bai garriotena da hori, harri jartzaile altuak, errezau da gatela, sobretodo mutietan, porque da oso harri luzia. Gutxua hauak dianak, gehiago sufritzen dabe, etaratzerako helduan, eskuak, eta ondo, nivel politxe ikusiot. Xabatek 10ean jarri du langa, non ikusten duzu zure burua? Hori eguna betoko biakoa, baina igual zoze gitxu bitxeko moduan egongo bai. Ez da usartu Paulo guri zenbaki bat ematera, baina badakigu gertu ibiliko dela eta alegin guztiak egingo dituela. Osatu bizkor, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei bai, ia esker. Nola hasi zen eta non dagoen gaur egun Paulo Azpiazu, hau bai, harri jasotzaile egin dela, erabat indarreko kiroletatik etorri, harria jasotzen hasi, orain harri guztiak menperatzen ditu, jada harri txikien txapeldun ere bada, Igeldoko harrian, esate bateako, 18 jasoaldi egina ditu. Honenen parera etorria da, gainetik nola ez, Mikel Lopetegi urra 20rekin, ez da? Urra beste gauza bada. Baina hor dago, estutzen ari da. Estutu nahi du. Urren inguratzen ari zaio, baina... Batek baiatzeunen beste aurri izatea, orduan, bila dia oso seguru, galkaragin entrenatutaren ikustete bata bestiai sigiture ingo jela, eta dudik gabe lan politiak horretik egala ikusten ez.
Bai, nahi duzunean beste protagonista batekin. Lierni Orsare aldamenean daukagu, gaur kanpotik bultzak aritu delako lagunei eta aurkari izango dituzu, nahi? Ez da, Lierni? Bai, hori da, horri biligea. Azkenean taldekoak naroa eta mairi animatzen, eta ikusten bai emaitzak. Harri baldarrari nolabaiteko beldurra izan ohi diote hainbat harri jasotzaileek, zure kasua altzen, Lierni? Ez, nik gustoko dakat, egia esan da harri baldar dana gustatzea eskit, eta hau, beste bi urtetan ibili deunez, pixkat badakigu gutxi gora egia da ez dala lan berdina zu bakarrik edo binakain, baina, bai, gogoakin egia esan da. Zure kanporaketa heltzen den unerako gaur ikusi alduzu, zer hobetu behar duzun, zer ekidin behar duzun? Bai, azkenean ikuste eta, denbora ez nahiko motxa da, eta saiatu berdeu hasi eta bukau egiten, ikusita zenbaki dituen bestiak. Así que horrekin hasi berko dut tope entrenatzen. Zenbaki ez ari galera, 14 jasoaldi egin ditu Maik, non jarri duzu zeure langa, non ikusten duzu zure burua, Lierni? Etorre aurretikan 14 genekan buruan danok, esaten jo 14 numero ona izangoa. Eta, beti hobetzen saiatu berko dugu. Ikusiko dugu zer gertatzen den, eskerrik asko gurekin izatearren. Eskerrik asko zuei. Eta Pauloren inguruan esan duguna, Lierniren inguruan ere, ezta? Crossfitetik datorren emakumea. Harri baldar bat izan du, orain esan du berak, gogoko dut harri baldar, edozein harri baldar, baina bat izan du harri bat gogoko ez zuena kubikoa, horretan ere, jarri da Maisu ere alakoa, espezialista, izeta, harri ere batekin izan baldin bazen kubikoa, eta horretan ere jarri da harri kubikoarekin, harri zaila, zuretzat ez, beste askorentzat bai. Bai, azkenen txapelketa baten numero botatzeko 3 edo 4 harri, dianakin, baina denekin inberezun numero politu, ezela podiumen atzea jutezea, eta ikusi deuz, nola saiatuan, kubiko horrekin borrokan, baina asko jarria. Asko jarria eta oain polit jasotzeu, esate dugu, poliki ez, polit. Idoia, beste pauso bat ematea erabaki dugu guk, neguko harri hau antolatuta, eta aurreneko pauso beti baldar xamarrak izaten dira, edo dudakoak gutxienez, ondo egin ote dugu, ez ote dugu, harri jasotzailea zaitugu oraindik ere. Izana. Baina oraindik ere anaiarekin eta harria jartzen eta bar, zer iruditu zaizu? Hainbeste plaza eginda zu, ikusita gaur egun harrian ondagoen, ze itxura hartu diezu eta batez ere ikusita gero zer datorren, ezta? Bai, itxura berritzailea, azkenen jende asko moitu, hemen ikusten jende asko harrimatua, lan motxak, bizik, ez dia tanda luzekok, eta nik ustet jende beak animatzeko eta jende ikusteko ere gozagarri gertatu ala gaurkua, eta hemendik aurreakok, gehiago, behin asteanen, zela gehatu. Hane, nekeak neke, nik pozik ikusi ditut, eta batez ere gauza bat, ona etortzeko gogoz harri herrin izan nahi dutela. Harri herrik badu zerbait berezia, ez? Eurak soilik ez, gu ere etortzeko irrikitan izaten gara. Harri zaila da, batzuk esan dute ez dela harri zaila, baina badu bere koska eta horrek egiten du ikuskizuna eta kirolariari harra horrek sortzen dio, ezta? Gu pozik etorri gara, itaren batean pasazait arratsaldea, zakitel zuein azkar pasaute zaizuen, baina hori normalean seinale ona izan ohi da. Azaroaren 20, buruzari naiz, azaroaren 23an izango da bigarren saioa, eta abenduaren 28an, 3. eta gero finala urtarrilaren, hasieran urtarrilaren 4an okerrezpan naiz, han 8 onenekin. Gaur, gizonezkoetan, onena, Xabat Olaizola 10ekin uste dut, pauso handia eman duela, urrats handia egin duela, esango nuke 8 onenetan izateko. Zalantzarik ez daukat, Maik Esalaga 14ekin 8 onenetan izango dela. Bai, aurren xamarren ibiliko ala, bai. Dudik gabe. Xabate bai hori mutiletan ustet bosteko erreferentzio izekela, 5 jasota 16 sartu bai ez, gaur ikusi dugu 3, beste guztik hortik gora jundia, eta kezka jarriko zitzen, atzeti datozti noiri, indin berradola eta asko. Bai, eta entzun duzu, 14 egin ditu Maik eta Lierniri ane galdetu dionean, bai, 14 egingo genituelakoan, beraz gaur 14 eginda, 15 ere saiatuko dira, bakarrema saiatuko da, nola ezpa. Ederki Idoia, gozagarri, beste behin, eta izango gara, hemendik aurrera ere izango ditugu eta hainbat saio, zorionez, harri jasotzaileekin, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko, plazer bat. Eskerrik asko, zuri ere, ane, eskerrik asko zuei. Hauxe beraz, Bilabonako lehendabiziko saioak eman duena, neguko harri herriri dagokionez, lehendabiziko kanporaketa gaur izan da, eta aurreneko zerrenda, gaur sortu dute harri jasotzaileek, ondorengoentzat lanak eta referentzia jarrita. Besterik ez, esker mila eskaini diguzuen arretagatik, urren arte ondo izan.